gutxi 14 urteko bi mutil dira. Gerran dagoen hiri batean bizi dira. Egunero hirian zehar ibili behar dira janariaren bila. Baina ez daute guztiz bakarrik. Jaguar maisuaren laguntza dute. Berak janaria ematen dira. Egun batean, Abas beste mutil bat aukertzen dira. Eta iruren artean, umeak ditzen ari den frankotiratzailea bilatu beharko dute.